Euskal literaturaren zabalkunde lana estrategikoa da Etxeparen Euskal Institutuarentzat. Horregatik, poliki bada ere, nazioarte mailako divulgazioa helburu duten liburu saila osatzen jarraitzen dugu. 3 liburu sail sorta ditu institutuak, batetik idazleen lanak zabaltzea xede duen Euskal Sortzaileak saila, bestetik Euskal Kultura saila, gure kulturaren 12 alor jorratzen dituena, eta Euskal Antologia saila. Azken honen 3. titulua aurkeztu nahi dizuegu gaur Xabi Baiare ahozko literaturaren antologia. Zalantzari gabe, antologiaren egileak onartu zuen erronka, etzen makala eta batere erraza. Baina ikusten ari zaretenez, emaitza bikaina izan da eta ikaragarria. Zorionak Xabi egindako lanagatik eta seguru nago denbora luzean lan hau erreferentziala izango dela, eta benetan gomendatzen dizut, eta hau aparteko komentario bada, baina benetan gomendatzen dizudan lan bada, oso eder bada. Miresmen hitza datorkit ahora, antologia hau irakurtzean, zinez esaten baitizuen, zer esana emango duela. Irakurtzeko aukera izan duten gutxiek, aitortu duten bezala. Badakizue, berba bolan, skripta manen, esaera jatorriz, gaur egun daukan zentzuaren kontrakoa esan nahi zuen. Agoz esaten denak edan egiten duela alegia, indarratzen du, idatziz dauden hitzak hilak daude. Horregatik du ahozkoak duen indarra, horregatik du antologia honek daukan erakarmen duda ezinezkoa. San genezake gure argitalpenek duten helburuari erantzuten diola ahozko euskal literaturari buruzko honek ere, institutuaren zereginari. Gure kultura nazioartera edatu eta zabaltzea. Hasiko nintzake bera hizketan gai izan bitartean pentsatu dut azken batean Xabikin duen lana dela infinituaren laburpena. Azkenean 8 genero hartzen ditu, labur esan da, bertsolaritza, koplak, genero epiko lirikoa, herri antzerkia, heziketa generoa, eguneroko generoa, genero ritualak eta genero aplikatuak. Hori ikusiko duzu eta gero da berak esplikatu duzu. Irizpide argi eta garbi batzukin egindako proposamen badau. Eta proposamena dan aldetik, eztabaidagarria ere bada eta esango nuke eztabaida pizteko asmoz eginda. Orduan, kontua kontu, euskarazko ahozko literaturaren antologia bizi bezain bizigarri bat oparitu dugu Xabi Baiak, irakurgai gustagarria eta ikerketa mapa ezin egokiagoa. Beraz, Marijo esan duen bezala, 2 gauza, zorionak eta eskerrik asko. Zorionak ez Xabiri guri, eta eskerrik asko berek. Liburu honek oinarrian bi istorio oso interesgarri ditu. Bat da, atzerriko irakasle lanetan behin egin zidaten galdera bat. Eta izan zen, nik entzun dut irakurri dut, euskaldunak betira nik horre gonzaretela, euskara oso hizkuntza zaharra dela, baina lehenengo liburua 1555 atera zenuten, eta 19. mendera arte 100 liburu edukiko dituzue gehienez ere, literarioak ez asko, itzulpenak gehiago, zerbaitek ez du funtzionatzen. Nik momentu horretan eman nezaken erantzuna ez zegoen liburu batean bildua. Eta akaso orain atzerriko irakasleek lortuko dute diferentzia bat. Erronka horretatik edo erantzun horretatik sortu nuen edo bururatu zitzaidan Liverpoolen duela urte batzuk eman duen hitzaldi bat, Basque Oral Traditions izenekoa, nik denbora gutxi zen Marijo Laziregi ezagutzen duela, eta hor nolabait planteatzen duena zen Bernardo Atxagaren Trikuarena poeman oinarrituta euskal literatura trikua baldin bada behingoz esnatu dena indartsu eta hala baldin bada, nik adierazi nahi nuena zen
trikua bai, behingoz esnatu zela, baina trikua lo zegoen bitartean txoria kantuan ari zela. Ahozko literatura kantuan ari zela. Haizeak eramaten zuen, baina hor egon badago. Eta trikua eta txoria kontuan hartuta, akaso hobeto ulertuko dela euskal kultura. Zehazki niretzat helburu nagusiak izan dira, behingoz bizio panoramiko orokor bat lortzea. Sekula nuelako lortzen, bertsolaritzari buruz lan batzuk badaude, baladari buruz ere badaude batzuk, atxotitzena ere egina dago, baina zergatik ez dugu jendeari eskaparatean dena begien aurrean jartzen. Eta esaten, hau da gure aberastasuna. Eta Koldo Mitxelena gogora ekarrita, hizkuntzak aizkora izan behar bazuen, ahozko literatura da aizkorarik zorrotzena. Benetan, ondo moztu behar duena, eta honek ondo mozten du. Eta helburua finean hori izan da, mapa baten gainean jarri, niretzat erronka handia izan da erabakiak hartzea, oso kontziente naiz erabakiek askotan ekartzen dutela erratzea. Baina batez ere pozik nago eta argi adierazi nahi dut niretzat, nire bizitzan egin dezakedan ibilbidearentzat hau mugarri bat izan daitekela. Iruditzen zait, tresna hau beharrezkoa zela, aberatsak garela eta aberastasun horren katalogo bat eduki behar genuela behingoz. Hori da dena, eskerrik asko.